Arratsalde on guztioi, ongi etorri. Dakizuten moduan, gaur dugu laugarren hitzaldia, hitzaldi sortaren laugarren saioa, eta gurekin dakagu Josu Narbarte. Bera historian graduatua da, EHUn graduatu zen, eta momentu honetan aida bere doktorego tesia egiten, ja bukatzen nahi da, idazten. Eta hortaz aparte, azken urteetan ere ikerketa arkeologikoak, zundaketak eta interbentzioak egin ditu, besteak beste Aizarnazabal, Alkiza, Zizurkilen eta bar, eta pixkat bere tesi hori osatzeko. Eta suposatzen dut gaur emango digun hitzaldia hortan oinarrituta egongo dela. Besterik gabe berarekin uzten zaituztet, dakizuten moduan hitz egingo digu baserriaren erro ekonomikoei buruz, eta hitza ematen diot, eta eskerrak hemen egotagatik gurekin. Eskerrik asko Lehenbizi elkarteari gonbidatu izanagatik, gaur hemen egoteko aukera emateagatik, eskerrik asko aurkezpenagatik ere, eta eskerrik asko etorri izaten hori ere, pentsatzen dudalako igual izenburua pixkat estrainoa izan da, agian beldur pixkat ere eman dezakela. Nik, Alvarok esan duen bezala, aurkeztuko ditudan edo aipatuko ditudan gaiak, badiran ere doktorego tesian lantzen ari naizen gaiak. Beraz, oraindik bukatu gabe den ikerketetan oinarrituko naiz, eta batez ere hitz egingo dit oraindik zabalik dauden zenbait gai eta galderari buruz. Orduan, agian ez dute gauza oso itxirik, oso egonkorrik eman dugu, baina bai saiatuko naiz, galdera batzuk mahai gainean jartzen, eta hausnarketa batzuk aipatzen. Izenburua ikusten duzuen bezala bi partetan banatuta dago. Alde batetik baserriaren erro ekonomikoak aipatzen ditugu, pixkat Gipuzkoan eta oro har Euskal Herrian simbolikoki ere oso garrantzia handia duen baserriaren paisaia horren atzean dauden dinamika ekonomiko ez hitz egingo dut neurri batean, baina baita ere bigarren partean aipatzen den bezala landa paisaia kontzeptua aipatuko dut dexente. Iruditzen zaidalako garrantzitsua dela, askotan baserriaren inguruan ditugun zenbait kontzeptu zabaltzen saiatzea, pixka dinamika orokorragoak kontutan hartzeko, ezta. Orduan, abia puntua hoxe da, paisaiaren kontzeptua edo landa paisaiaren kontzeptua. Askotan, paisaia burura etortzen zaigun lehenengo gauza, paisaia pentsatzen dugunean da, naturari lotuta dagoen espazio bat, begiratzen duguna, eta nolabait ere kontzeptualizatzen duguna, natura bezala, paisaia bezala, baina askotan ez dutugu kontutan hartzen natura hori gehienetan eraldatuta egoten dela. Adian oso adibide estremoa ekarri dut, Txinako landa paisaia bat izango litzateke hau, baina hemen oso nabarmena da, natura gizakiak eraldatu egin duela, jarduera ekonomiko batzuen bidez eta behar ekonomiko batzuei erantzunez, denboran zehar, harreman sinbiotiko bat eraitzen, gizartearen eta naturaren artean. Ez naiz asko geldituko hemen, baina ikuspuntu hortatikan harreman ekologiko bat da paisaiak erakusten diguna. Alde batetik baditugu gizataldeak, gizarteak, espazio fisiko batean bizi direnak, espazio fisiko horretan badaude beste espezie batzuk, animaliak, landareak eta bar, eta nolabait ere gizarteek egiten dutena da espazio fisiko hori eta bertan bizi diren gainerako espezieak beraien interesetara edo beraien beharretara egokitzea. Hori egiten da lanaren bidez, hori egiten da harreman ekonomikoaren bidez, eta pixkanaka gertatzen dena da, ekosisteman gertatzen diren prozesu horiek, materia trukaketak eta energia fluxuak espezie desberdinen artean, gero eta gehiago daude baldintzatuta gizakiak egiten dituen jardueren arabera. Jarduera horiek zeintzuk izan daitezke? Asko eta oso anitzak gainera espazioan eta denboran aldatzen dira.
baina badauzkagu batzuk bereziki nabarmenak direnak, ezta? Alde batetik biziguneak. Nolakoak dira gizar taldeak lurralde jakin batean bizitzeko eraikitzen dituzten espazioak. Egonkorrak dira, nomadak dira, urtaroaren arabera aldatzen dira. Egonkorrak baldin badira, nukleatuta daude, dispersoak dira, sakabanatuta daude espazioan zehar, zemotatako harremana eratzen dute adibidez bideekin. Zemotatako harremana mendi aldeekin edo aran aldeekin. Faktore guzti horiek eragina daukate gizarteek espazioa pertsibitzeko eta espazioarekin harremanetan sartzeko daukaten moduan, ezta? Bigarren jarduera garrantzitsu bat nekazaritza. Nekazaritzaren bidez gizarteek egiten dutena da naturalki hazten diren landare espezieak etxekotu eta beraien ezaugarriak nolabait ere hautatuz eboluzioa baldintzatzea espezie batzuk desagertuarazi egiten dituzte, adibidez deforestazioak eman daitezke, beste batzuk aukeratzen dituzte beren bariedade interesgarrienak gizakiaren ikuspuntutik, eta horrela sortzen dena da agrobiodibertsitatea deitzen dena. Hau da, gizakiaren ekimenez edo gizakiaren eraginez eraldatutako edo transformatutako biodibertsitate bat. Hori naturaletik gutxi dauka, ezta? Beste jarduera bat, aurrekoaren antzekoa, abeltzaintza. Gizarteek animaliak etxekotzen dituzte, modu eta eredu desberdinen arabera, denboraren eta espazioaren arabera, baina horrek eragiten du, alde batetik espazio bereziak atondu behar direla animalia horiek gordetzeko, animalia horiek erikatzeko, animalia horiei nolabait ere bazkatara eramateko eta bar, eta horrek ere izugarrizko eragina dauka naturarengan, ekosistemarengan. Beste jarduera batzuk, basogintza, ze motatako basoak ditugu gaur egun adibidez Gipuzkoan, ez? Oso aktualidadean dagoen gai bat, ez? Ia zeuki genuen pinuen banda marroiaren izurritea, pinu horiek oso ohikoak dira gaur egun Gipuzkoan, baina pinu horiek ez dira naturalki hazten diren baso formazio bat, baso mota bat. Hori da, prozesu historiko jakin batzuen ondorioa eta prozesu horiek balintzatuta daude, Gipuzkoako gizartek historian zehar garatu dituzten jarduera ekonomikoekin eta horien arabera sortu diren ekosistemeekin. Beraz ikusten dugu paisaiaren eraikuntza badela prozesu konplejo bat. Prozesu horretan parte hartzen dute elementu desberdinek, parte hartzen dute dinamika epe luzekoek, parte hartzen dute momentuko hautuek eta horren plasmazioa edo horrek espazioan daukan isla edo emaitza da guk gaur egun paisaia deitzen dugun hori, ezta? Esan genezakeen dela lanak edo kulturak eraldatutako natura bat erakusten diguna, alde batetikan prozesu naturalak, noski, baina beste aldetikan gizakiari lotutako prozesuak bai gizarteen barnean ematen diren harremanak eta bai gizarteak inguru giroarekin ezartzen dituen harremanak. Orduan, hau da pixkat abia puntua nik gaur hemen aurkeztuko ditudan ikerketentzako. Zehazki zentratuko naiz Gipuzkoako landa paisaian, Gipuzkoan hain ohikoa den baserri paisaia horretan. Eta, pixkat, esan dudan bezala, oinarri teorikoa edo izango da, hori, kontutan hartzea, epe luzean, historian zehar, gizarteek egiten dituzten jarduerek eta gizarteek beraien artean eta inguru giroarekiko dituzten harremanek balintzatzen dutela, gaur egun ikusten dugun paisaia hori, ezta? Baserria zer den, nik uste du denok nahiko argi daukagula. Baserria bada, gaur egun ere euskal gizartearentzako garrantzia estetiko eta garrantzia simboliko handia daukan paisaia bat, ezta? Baserria aipatu besterik ez dago, burura etortzeko sakabanatutako herri eredu bat, ez? Etxeak mendipuntetaraino sakabanatuta dituen herri eredu bat, etxeen tartean tartekatuta baratzak, soroak, larreak, oso espazio anitzak, espazio desberdinak, orokorrean azalera txikia daukatenak eta nolabait ere mosaiko bat eratzen dutenak, eta horri lotuta gizarte eredu jakin bat. Oso garrantzitsua izan da etxea euskal kulturarentzat, historiaren zehar, behintzat 20. mendearen erdialdera arte,
Segurazki hemen baten batek baino gehiagok badauka familiaren baserria edo familiaren baserriarekiko lotura, bueno, Gipuzkoako gizartearentzat garrantzitsua izan den elementu bat izan da, ezta? Bueno, besterik gabe, kokatzeko zertaz ari geran, baserriaren paisaia edatuko litzateke, batez ere Euskal Herriko isurele atlantikoa deitzen dugunean. Klima jakin bat dauka, topografia jakin bat, lurralde menditsu bat, lauta da gutxi, nekazaritzarako gune zailak, batez ere Gipuzkoa, Bizkaia, Nafarroa iparraldea, Ipar Euskal Herria, eskualde horretan egongo ginateke. Eta, aipatzen nuen garrantzia horren adibide bezala, badatu gutxi batzuk. Gipuzkoan, badaude, momentu honetan, Eusko Jaurlaritzaren ondare inventarioetan, ondare bezala katalogatuta, 1124 baserri. Asko dira, kontutan hartzen bali modugu, 20. mendearen erdialdean Gipuzkoan 8.000 baserri zeudela, proportzio handi bat, gaur egun ondare izendatuta dago. Horietatik 71 dira monumentu edo multzo monumental bezala izendatuta daudenak, hau da, beraien arkitektura da babestuta dagoena. Beste 1003 dira balizko arkeologia gune bezala izendatuta daudenak, gazteleraz agian ezagunago egingo zaizue, zonas de presunción arkeologika deitzen zaie. Horietan babesten dena da, bai, baserriaren arkitektura babesten da, baina batez ere babesten dena da espazio horretan, agian erdiarotik edo lehenagotik giza okupazioak utzitako arrasto arkeologikoak. Eta gero baditugu beste 44 baserri, 2 datu basetan daudenak Gipuzkoan. Bai arkitekturaren, monumentu arkitektoniko bezala babestuta, eta bai arkeologiako balizko gune bezala babestuta. Badaukagu baita ere, Igartu Beiti baserria hor argazkian jarri dudana, Ezkion dago, museo bihurtuta dagoen baserri bat. Eta gainera ez da bakarra Euskal Herrian, Saran adibidez Lapurdin badago beste bat, Bizkaian, Mungian beste bat. Beraz ikusten dugu, ondare, arkeologia, historia, museo aldetik, nolabait ere arreta jaso duen elementu bat izan dela baserria. Gertatzen dena da, gero hori arkeologoek ikertzen saiatu direnean, emaitzak ez direla izan agian espero bezainonak. Azpian jarri dudan grafiko hortan, ikusten dena da, 1986tik 2017ra, baserrietan egindako eskuhartze arkeologikoak. Indusketak, obrak edo egin izan direnen arkeologoek egin dituzten kontrolak, azterketa arkitektonikoak, guztiak kontutan hartuta. Eta ikusten dugunez, eskuhartze desente izan dira, uste dut guztira 80 bat izan direla, eta horietatik 2 herenek ez dute inolako emaitza positiborik eman. Ez dute inolako arrasto arkeologikorik dokumentatzeko aukerarik eman. Eren batek bai, eren batean dokumentatu dira arrasto arkeologikoak, baina eren horretatik 10 kasutan bakarrik azaldu dira gaur egungo eraikina baino zaharragoak izan daitezken arrastoak. Gaur egungo eraikinak orokorrean 16. mendekoak izaten dira, zaharrenak 16, batzuk 17, batzuk 15, baina, beraz, erdiaroaren bukaeran edo aro modernoaren hasieran sortzen den fenomeno bat da, eta hori baino lehenagoko arrastorik oso kasu gutxitan dokumentatu izan da. Beraz, nik doktorego tesia hasi nuenean planteamendua izan zen, honi nola proposatu irten bide bat, nola aztertu daiteke Gipuzkoako edo oro har Euskal Herriko landa paisaiaren historia, ez da badaukagu arrasto materialik. Eta helburua, helburua ez, irten bidea izan zen, pixkat fokoa zabaltzea. Baserriak eraikin bezala interesgarriak dira, baina zergatik ez dugu kontutan hartzen pixkat eremu zabalago bat. Alegia, baserri horiek hartzen dituen paisaia osoa, eta paisaia osoan horren barruan sartzen dira bai eraikinak, bai biziguneak, bai etxeak, baina baita nekazaritzaguneak, baratzak adibidez, baita soroak, mendialdeak, larreak, eta guzti hori elkarrekin nola bilakatu den aztertzen saiatzen balin bagara, agian lor ditzakegu emaitza pixkat potenteagoak, azken urteetan ikusi ditugun muga hauek gainditzeko aukerak emango dutenak. Orduan, esan dut hasieran, baserriaren ezaugarri nagusia, gaur egun baserriaren paisaiak daukan ezaugarri nagusia da, herriak sakabanatuta daudela, etxeak ez dituztela multzo
itxiak osatzen, baizik eta nolabait ere espazioan zehar sakabanatuta daudela, ezta? Mendialdetaraino zabaltzen diren etxe horiek, bakoitza bere lurrekin, eta, bueno, bai auzoak eratu ditzakete, baina normalean ez dituzte multzak, nukleoak eratzen. Sakabanaketa hori izan daiteke, lehenengo pausu bat, paisaiaren antolaketa hori ulertzen saiatzeko. Sakabanaketa hori zenbaterainokoa da, zeren arabera antolatuta dago, zeren ze jarduera ekonomikoak azaltzen dute, noiztik handator. Adibidez, kasu bat hartzen badugu, hemen badaukagu Aizarnako baserriak. Aizarna bada herri txiki bat, Zestoako udalerriaren barruan dagoen auzo edo herri txiki bat, 200 biztanle ditu. Eta, badauka berezitasuna da, ez dagoela industria gunerik herri horretan, ez dago urbanizazio handirik, eta beraz, paisaia gutxi gora bera, 20. mendearen hasieran zegoen bezelatxu dago gaur egun. Beraz, hortikan tiraka has gaitezke aztertzen nolakoa izan den paisaiaren bilakaera azken mendeetan, eta lehenengo sorpresa da, sakabanatua dela baserrien antolaera espaziala, baina, sakabanaketa horretan bi fase desberdin antzeman daitezkela. Lehenik eta behin, badaukagu, hor goiko argazkian ikusten dena da gaur egungo Aizarnaren zentroa, esango genukena, Elizaren eta plazaren inguruan sakabanatuta dauden baserri multzo bat, 30 bat baserri dira. Baserri horiek agiri historikoetan azaltzen dira dokumentatuta gutxienez 14. mendetik. 14. mendean Zestoako hiribildua sortzen denean, etxe horiek dauden tokian, jada etxeak zeuden eta etxe horiek gaur egungo etxeen izenak zituzten. Beraz, gaur egungo herriaren erdialde hori, haranean dagoen baserri hori, gutxienez 14. mendetik datorrela esan dezakegu. Baina gero badago beste azpiko argazkian ikusten den baserri hori, edo baserri mota hori, baserri horiek daude mendialdetan kokatuta, normalean askoz ere lur malkartsuagoetan, ez daude haranean, normalean sakabanatuago daude, ez dute auzorik edo herririk osatzen, baizik eta erabat dispersatuta daude, eta agiri historikoetara juten balin bagara, sorpresa hartuko dugu, zeren eta Erdi Aroan gaur egun baserriak diren espazio horiek ez zeukaten baserririk. Erdi Aroan edo aro modernoaren hasieran ere, 16. mendean, 17. mendean, espazio horiek sarobeak ziren. Sarobeak edo saroiak izaten ziren, ez dago oso argi, hemen Albarok agian gero pixka bat gehiago sakon dezake gai honen inguruan, baina sarobeak printzipioz badira, basogintzarako, abeltzaintzarako espazioak mendialdean egoten direnak, kudeak eta eredu jakin bat daukatenak, baina ez normalean nekazaritzari edo bizigunei lotutako espazioak. Aldiz, badakigu, Aizarnako kasuan, sarobe horietako asko, aro modernoan zehar, 17., 18. eta 19. mendetan zehar, baserri bihurtzen juntzirela pixkanaka, eta, sortu zutela, gaur egun beko argazkian ikusten den baserri eredu hori, erabat dispersoa dagoen eredu hori. Beraz, ikusten dugu gutxienez, bi fase desberdin badaudela Aizarnako baserrien sorreran, ezta? Ez dugu ezer berririk deskubritu. Manuel Larramendi ez dakit ezagutzen duzuen, bada 18. mendean Gipuzkoako koreografia edo Gipuzkoaren deskribapen bat idatzi zuen euskal idazlea, eta harek liburu harretan 18. mendean esan zuen herrien inguruan dauden etxeak deitzen direla etxaldeak, eta mendialdean aparte dauden etxeak baserriak direla. Baina Larramendik berak esan zuen, ja bere garaian, bi kontzeptu horiek nahastu egiten zirela, jendeak ez zeukala oso argi zertzen etxalde bat, zertzen baserri bat, eta ja nahasten hasiak zirela bi kontzeptu horiek. Gaur egun denei deitzen digu baserri, baina ikusten dugunez, bi fase horiek badaude. Nola aztertu hau? Ez naiz hasiko agian metodologia kontu konplejoetan, baina hau aztertzeko modu bat izan daiteke, agirien arabera Erdi Arokoak diren baserri horiek edo etxalde horiek eta aro modernoan zehar sortu diren beste baserri dispertso horiek identifikatzen saiatzea, eta ordenadore programa jakin batzuen bidez egin daitekeen bezala, horien banaketa espaziala aztertzen saiatzea. Orain esplikatuko zertan datzen hori, bi herri hartuko ditugu adibide bezala, badaukagu goian ezkerrean Aizarna, oraintxe ikusi duguna, eta azpian eskubian Zizurkil.
Zizurkil bada beste herri bat, 14. mendetik dokumentatuta azaltzen dena, gaur egun 2000 biztanle ditu, baina 1800 bizi dira Bilabonari pegatuta, eta beste 200 gaur egun oraindik ere herriaren erdigunea dena, plaza eta eliza, eta ikusten duzuen bezala, Izarnaren antza daukan herri bat, ezta. Orduan, bi herri horietako baserriak, Erdi Aroko baserriak eta Aro Modernoko baserriak hartzen balin baditugu, mapa batean jartzen balin baditugu, eta neurtzen balin badugu adibidez, espazioan zehar daukaten banaketa dentsitatearen arabera, ikusiko dugu mapa hau lortzen dugula. Txuriz azaltzen diren puntuak dira Erdi Aroko baserriak, beltzez azaltzen diren puntuak dira, Sarobeen edo mendialdeen gainean eraikitako Aro Modernoko baserri horiek. Ikusten dugunez, bai, Erdi Arokoak ere dispersoak dira, sakabanatuta daude, baina ez Aro Modernokoak bezain sakabanatuta. Beraz, ikusten duguna da, Aro Modernoan zehar dispertsio prozesu bat edo gero eta eredu sakabanatuago bat garatzen juntzela. Kontutan hartzen bali badugu, Erdi Aroko baserriek eta Aro Modernoko baserriek herriekiko daukaten distantzia, adibidez har dezakegu herriaren erdigune bezala, eliza parrokiala, ezta? Elizaren inguruan plaza egoten da, eta hori izaten da herrien erdigunea. Eta kalkulatzen bali badugu, ze distantzia daukaten baserri bakoitzak erdigune horrekiko, hemen ikusiko dugu, berdez dauden puntoiek dira Erdi Aroko baserriak, bai, batzuk 2 kilometroraino ere egon daitezke, sakabanatuta daude, baina eske Aro Modernoan, grisez dauden beste puntu horiek, Aro Modernoan sortutako baserri horiek askoz ere sakabanatuago daude, kasu batzutan 4 kilometroraino ere egon daitezke, eta beraz, askoz ere, ikusten dugu dispersio hori, nolabait ere konfirmatu egiten dela, ezta? Beste adierazle bat hartzen bali badugu, adibidez denbora, zenbat denbora behar da, baserri bakoitzetik herriaren erdialdera, eliza parrokialera juteko, mapa lortuko dugu. Hemen berriro ere, txuriz dauzkagu, ez dakit ikusten den osongi, txuriz dauzkagu Erdi Aroko baserriak, bi herrietan, eta beltzez Aro Modernoan sortutako beste baserri sakabanatu horiek. Kolore bakoitzak adierazten du 15 minutuko tarte bat. Beraz, ikusten duguna da, Erdi Aroko baserriak sakabanatuta daude, baina elizatik, gutxi gora bera, gehienez, ordu erdi, 3 ordu laurdenera kokatuta daude. Aro Modernokoak berriz, batzuk 2 ordutara ere bai. Beraz, askoz ere irisgarritasun zailagoa daukaten espazioetan kokatuta daude, sakabanatuago, dispersoago. Eta azken adierazlean, gai honen inguruan, ze kohesio daukaten. Kontutan hartzen bali badugu, baserri baten eta bestearen arteko harreman bisuala, ikusten duguna da, Erdi Aroko baserriek normalean elkar ikusten dutela denek, espazio txikiagoetan kokatuta daudelako, espazio lauagoetan, espazio nolabait ere zentralagoetan, eta Aro Modernoan zehar sortutako beste baserri horiek, batzutan daude hain isolatuta, ez dutena bertatik ez dela beste baserri bat bera ere ikusten, edo gehienez jota bat edo bi. Beraz, nolabait ere isolatuago ere badaude, urrutiago egoteaz gain isolatuago daude. Orduan ikusten duguna da, Erdi Aroaren bukaeran, lehenengo baserri horiek dokumentatuta azaltzen zaizkigunean, baserri horiek espazioa nolabait ere eredu sakabanatu horren arabera okupatzen dutela, baina Aro Modernoan zehar, dispersio hori areagotu egingo dela, mendialdeetan baserri berriak sortuz, eta gero eta toki apartatuagoetan baserri berriak sortuz. Hori da, atera dezakegun lehenengo ondorioa. Beraz, ikusten dugu, baserria ez dela aldagaitz mantendu den elementu bat, baizik eta historian zehar bilakatzen joan dena, segurazki beste faktore batzuekin lotuta. Leno esaten genuen, ze jarduera ekonomiko egiten ziren baserri horietan, segurazki Aizarnako behe aldean dagoen baserri batek edo mendialdean dagoen baserri batek, ez dituzte ez baliabide ekonomiko berdinak, ez jarduera berdinak, ez dinamika berdinak denboran zehar. Orduan, hau aztertzen saiatzeko, Albarok aipatu duen bezala, nire tesia oinarritu izan da analisi geoarkeologikoetan. Alegia, baserriak, eraikinak aztertzea ikusi dugu, ez ditula oso emaitza onak ematen, goazen ikustera, baserren inguruan dagoena aztertu dezakegun ikuspuntu arkeologiko batetik. Adibidez, soroak, edo adibidez, baratzak. Hori nola egin daiteke?
arkeologek erabiltzen duten printzipio estratigrafiko berdina aplikatuta ez eraikinei edo ez bizigunei, baizik eta sedimentuei, lurrei, nekazaritzako lurrei. Bada geologoek erabiltzen duten teknika bat, arkeologian orain arte ez da asko aplikatu, baina batzutan aplikatu daiteke galdera arkeologikoei erantzuteko, ezta? Hau, ez dut gehiegi luzatu nahi honetan, ze metodologia kontuak eta pixkat konplexoak dira, norbaitek galderan emat balu, gero bukaeran aukiko dugu eztabaidatzeko hastia, baina funtsean egiten duguna da, identifikatu interesatzen zegoen espazio bat, kasu honetan hemen argazkian azaltzen den soro hori, bada Izarnako baserri baten ondoan dagoen soro bat, badakigu soro hori agiri idatzietan esaten digute 14. mendetik bertan nekazaritza egin izan dela, baserri horri lotutako nekazaritza gainera, baserri horren jabetza izan dela soro hori gainera artifizializatuta dago, esan nahi du, terraza bat dauka, horma bat egiten da, igual hemen ikusiko da beto. Hemen, horma bat egiten da, eta horma horren atzean metatzen da lurra. Horrekin zer lortzen dugu alde batetik soroa laua izatea eta aldapak gutxitzea, bestetik erosioa gutxitzea ere bai, euria etortzen balin bada, edo erreka bat, edo uholde bat etortzen balin bada, horma dagoenez lurrari eutsi egingo dio, eta ez da hain azkarrigatuko, eta bestalde, horrelako obrek ematen dute aukera ere kanalak egiteko, eta pixkat irrigazioa edo ureztapena eta drenajea hobetzeko aukera ematen dute. Orduan, paisajeko elementuak dira, baina gizakiak alteratutako elementuak dira helburu ekonomiko batekin, nekazaritza hobetzeko helburuarekin, ezta? Orduan, soro honetan egiten duguna da, makina honekin, hor ikusten duzuen atera, lur zutabe bat deitzen zaiona, edo lur txurro bat gainazaletik hasi, eta sedimentu naturala topatzen dugun arte, ateratzen dugu lurra vertikalean, eta lur horri egiten dizkigu analisi batzuk. Analisi desberdinak egiten dizkigu, kimikoak, fisikoak, biologikoak, ikusteko lur horren ezaugarriak lurrazalean edo metro erdiko sakoneran edo metro eta erdiko sakoneran berdinak diren edo aldatu egiten diren. Eta aldatu egiten baldin badira, zergatik aldatzen diren, agian lur horietan egin diren lanak edo jarduerak desberdinak izan direlako, ezta? Orduan, Aizarnako kasuan, bi lur zutabe horiek atera ditugu, Aiz bi eta Aku bi deitzen diren horiek. Biak dira, erakutsi zukizu denak bezalako terrazetan egindako zundaketak, eta bietan lortu genuen metro terdiko betelana errekuperatzea, argita garbi gizakiak egindako betelana, eta argita garbi gizakiak mendetan zehar landutako lurrarekin, ezta? Hauek dira bi zutabeak, ez dakit oso argia den, baina ezkerrean eukiko genuke gainazala, goiko zutabea da Aizarnako Aiz bi deitzen den hori, eta azpian dagoena izango litzateke Aku bi. Ezkerrean daukagu gainazala, eta bi kasuetan 2 metroko sakonerara iritsi ginen. Eskubiko muturra izango litzateke 2 metroko sakoneran dagoen lurra. Eta ikusten dugu, lurraren ezaugarriak aldatzen direla. Adibidez goiko zutabean, hor luparekin azaltzen diren puntu horietan ikusten da, adibidez A izenarekin daukanak, kolore ilun bat dauka, seguraski materia organikoa daukalako, gorotza edo simaurra. B izkiarekin azaltzen denak, beste ezaugarri batzuk ditu, ez dakit ikusten dituzen pinporta txuri batzuk, hori karea da, baserritarrek oraindik asko gogoratzen duten elementu bat. C letrarekin ikusten duzu beste pinporta gorri batzuk, hori buztina da, baina erreta dago, beraz hor ere beste jarduera bereizgarriren bat egin izan dute. F letrarekin, ako zutabe horretan ikusten duzue, pinporta txuri horiek badaudela, karea badagoela, baina pinporta gorri bat ere badago, hori teja pusketa bada, garai batean tejak eta ontziak erabiltzen ziren, etxeetako zaborra edo hondakinak erabiltzen zirelako, konpost bezala, baratzetan edo soroetan ongarri bezala. Gauza horiek identifikatu daitezke horrelako lur muestrak hartuta. Eta, analisi kimiko eta geokimiko eta fisikoen bidez ere aztertu dezakegu lurraren propiedadeak beraiek, osaera kimikoa, indikadore fisikoak, magnetismoa eta bar, ez naiz luzatuko, baina indikadore desberdinak
lurrean erregistroan zehar aldatzen balin badira, horrek esan nahi du lur horretan egin diren jarduerak aldatu egin direla, ezta? Eta lortzen duguna da hau. Hemen ez naiz hasiko zehazten, baina, hau da, lehen ikusi dugun lur zutabea, goian gainazala, behan 2 metroko sakonera, ezker-ezkerretan hor ikusten da argazkia, ez dakit ikusten den, txikitsua data, eta gero indikadore desberdinak, bai susceptibilidade magnetikoa, badela indikadore fisiko bat, gero elementu kimiko desberdinen kontzentrazioa, ikusten duzue aldatzen joaten dela sakoneraren arabera, eta elementu desberdinak gainera aldi berean aldatzen dira. Beraz, hoien azterketatik edo hoien analisitik lortu dezakegu, pistaren bat, lur horietan egin izan diren lanak ondorioztatzeko, ezta? Zehazki, zundaketa honetan lortu ditugu 4 fase. 4 fase nagusi, argi eta garbi ikusten direnak. Lehenengo fasea izango litzateke hor beltzez azaltzen den maila hori, ikusten da, gutxi gora bera, beltzez ilunduta azaltzen den maila hori. Hori izango litzateke gutxi gora bera, 5-6 mendean datatutako arrastorik, edo giza lanen arrastorik zaharrena lur hauetan. Garai horretan, indikadore hauek adierazten digutena da, terraza hauek sortu zirela lehenengo aldiz. Beraz, hemen jatorriz egongo zen basoa R egin zuten, eta horregatik ikusten ditugu pinporta gorri horiek lurretan, C izkiarekin azaltzen direnak, R egiten dute bertan zegoen basoa, eta erretako lur hori errauts asko dauzkana, eta beraz, emankorra dena nekazaritzarako erabiltzen dute terraza hauek eraikitzeko. Lehenengo betelan bat egiten dute, terraza lau horiek lortzeko, eta nekazaritzarako soro potente batzuk eukitzeko, bertan kultiboak egiteko, eta 5.-6. mendean gaude. 5.-6. mendean bizigunen arrastorik Gipuzkoan, ez dakit nik baten bat dagoen, baten bat balin badago oso gutxi dira. Baina ikusten dugu, gizakiek egiten zituzten bertako gizarteek egiten zituzten lanek, inguru giroan inpaktu bat daukatela. Ekosistema eraldatzen ari direla, baduela 1500-1600 urte. Bigarren fasea, izango litzateke, fase B, ingelesez dago, barkatuko dezu, ez dut astirik euki grafikoa itzultzeko, baina bigarren fasea izango litzateke, 14.-15. mendean ematen den aldaketa handi bat. 14.-15. mendean, gertatzen dena da, erregistro hauetan, berriro, terraza horiek abandonatu egiten dira eta jatorrizko sedimentua azaltzen zaigula. Gainera legar handiak ditu, eta ematen du, uholderen bat egon zela, nola baitere terraza horien abandonoa ekarri zuena 14. mendean. Ez naiz ausartuko esaten, baina, garai horretan, edo igual esartuko naiz, garai horretan ere, Europan badaude indikadore desberdinak adierazten dutenak aldaketa klimatikoren bat eman zena, izotzaro txikia deitzen dutena hasi izan litekela garai horretan, eta nola baitere Euskal Herrian edo herrialde atlantikoetan hori ikusten da, klima ezeago eta euritsuago bihurtzen delako. Hori izan daiteke horren adibideren bat. Edozein kasutan, terrazak abandonatuta ez du irauten denbora asko, ze segituan berreraiki egiten dute, bigarren betelan bat egiten dute, gainera asko zere potenteagoa, harrizko horma egiten diote, izugarrizko betelana sartzen dute soro horiek berrera ikitzeko, gainera 15. mendean zestoako udal artxiboan agiri batek esaten du testualki soro horretan bertan kanal bat zegoela, eta kanal horrek esan nahi du, gizakiek lana egin dutela urak bideratzeko eta nolabait ere uholdeak ekiditeko, eta gainera garai horretan bertan, gaur egun Aizarnako haranean ikusten ditugun baserri horiek, lehen aipatu dugun bezala, lehenengo baserri dispertso horiek, oraindik oso dispertsoak ez zirenak, bertan zeuden. Eta ikusten dugu, egiten ari ziren nekazaritza, dela nahiko intentsiboa. Intentsiboa dela esan nahi du, baliabideak erabiltzen zituztela horretarako, ze kanal bat, eta terraza bat, eta betelan bat, ez dira egiten egun batetik bestera, horrek suposatzen du lan desente, baliabide desente, eta inbertsio bat, eta hori ez duzu egiten 2 urte bakarrik kultibatzeko, horrek esan nahi du, estrategia konstiente bat dagoela, horre peluzera eragin bat lortzeko, eta errendimendu bat lortzeko, ezta?
gaur egungo baserri modernoaren hasiera izan liteke. Badaukago hirugarren fase bat, hor polikulture jartzen duna edo polilaborantza, 17. mendean datatu genezakeena. 17. mendean gertatzen den fenomeno bat Euskal Herri osoan da, Ameriketatik ekarritako produktu berriak zabaltzen direla izugarri, batez ere artoa, aipatzen da beti, artoaren iraultza deitzen zaiona, baina beste produktu asko ere etorri ziren Ameriketatik, babarruna, piperra, patata, tomatea, izugarrizko eraldaketa bat egon zen nekazaritzari dagokionez, ze produktu berriak moldatu ziren hemengo lurretara, eta horrek aldatu zuen erabat nekazaritza egiteko modua. Guk erregistro hauetan ikusten dugu, lehen aipatu dugu, karea, ezta? Karea fase honetan azaltzen da. Karea hasten dira botatzen, karea bada ongarri, ez da ongarri bat zehazki, baina egiten duna da lurraren azidotasuna orekatu, eta horrek eragiten du lurra emankorragoa izatea. Bada estrategia bat, kostatzen dena, ze karea egiteko karobiak egin behar dira, karea erre behar da, auzolana behar da, horrek lan asko suposatzen du, baina karearen erabilera horrek suposatzen du ere errendimendua edo nekazaritzaren etekinak areagotu egingo direla. Beraz, nekazaritza are eta intentsiboago batean aurrean gaude. Zergatik? Artoa sartu dela esan dugu, artoa udako landare bada, lehen egiten zen garia negukoa da, artoa eta garia txandakatu daitezke, eta zereal uztak bikoiztu, baina horrek suposatzen du lurra ere azkarrago pobretzen dela, beraz lurrari ongarri gehiago bota behar zaiola, eta lurrari baliabide gehiago dedikatu behar zaizkiola, emankortasuna berritzeko eta sistema iraungarria edo jasankorra izan dadin. Beraz, polilaborantza intensiboa deitzen dugun fase horretan egongo ginateke 17-18. mende horietan. Lehen aipatu dugu, 17-18. mendetan ere gertatzen dena da, baserria edatzen dela, ezta? Mendialdeetan, baserri gero eta dispersoagoak sortzen hasten dira, agian lotuta egon liteke, artoaren sarrerak eta nekazaritza sistema berri honek ematen zituen aukerak, lur berriak kolonizatzeko, lur horietan nekazaritza sistema berri hauek egiteko, eta nolabait ere, paisaia eraldatzeko, azken finean, ezta? Eta gainera, garai honetarako iturri idatziak baditugu, desente. Kasu honetan ekarri duana da, biztanleriaren kurba. Kurba, ez dakitzen bak ikusten diren, 1500-etik 2000 urtera doa, beltzez daukagu Gipuzkoako biztanleria, eta berdez eta urdinez Zestoako udalerriarena. Hor, aldaketa badago, ze momentu batean Zestoako udalerriari lotzen zaio parrokia bat, Arroako parrokia, eta horregatik pixkat saltua dago, baina, printzipioz ikusten duguna da, kuadro gorri horren barruan dagoen garai horretan, 17. eta 18. mendeetan hain zuzen ere, biztanleriaren hazkunde jarrai bat dagoela. Eta hori deigarria da Europako testuinguruan, eta batez ere Iberiar penintsulako testuinguruan, ze 17. mendea krisi garai bada. Eta 17. mendean, adibidez, Gaztelan, biztanleriak bere egiten du. Hemen badirudi nekazaritza sistema intensibo horren ezarpenak nolabait ere mugatu ahal izan zuela krisi hori, eta biztanleria hazi egin zela epe osoan zehar. Eta azkenik badaukagu, extension edo deitzen den laugarren fase hori dagokio batez ere 20. mendeari. Eta 20. mendean gertatzen dena da, bi argazki hauen artean ikusten den saltoan ikusten dena. Badaukagu ezkerrean 1940-50 hamarkadako airetiko argazki bat, aizarnakoa. Hor ikusten duzue, partzela desberdinak daudela landuta produktu desberdinekin, lehen esan dugu, ezta, artoa, garia txandakatzen ziren, beste produktu desberdinak, polilaborantza horren testuinguruan, eta gaur egun ez da ezer lantzen, dena belarra delako, dena belardia delako. Zergatik? Gaur egun jarduera ekonomiko nagusia delako behiak aztea, esnetarako, ondoan dagoen Zestoa, Azpeitia, Zumaia edo Zarautzen, esnea saltzeko edo haragia saltzeko, askoz ere sistema urbanoago baten testuinguruan, ezta? Ez da harritzekoa, 20. mendea da Gipuzkoan industrializazioaren aroa, industrializazioak eragiten du biztanleria hazten dela izugarri, eta biztanleria horri produktu freskoak ekoizteko, aldatu behar da ere, baserrietan ematen ziren jarduera ekonomikoak. Eta guk ikusten duguna da, honi lotuta
lurren analisietan ongarriak askoz ere gehiago botatzen direla, ongarri organikoak batez ere, simaurra, baina baita ere fosfatoak, fertilizante kimikoak, fertilizante artifizialak, kasu batzutan kutsagarriak izan daitezkela, izarnako zondaketetan adibidez beruna ikusten da gaur egungo lurretan, berez naturalki egon beharko lukeen kontzentrazioetan, baina ikusten duguna da, lur horietan ematen diren esku hartzeak, gerota intensoagoak edo gerota agresiboagoak direla, ez da, ekosistemarekiko. Eta hemen guztitik zer? Hemen guztitik atera daitezke ondorio batzuk. Ondorio argiena da, gaur egun ikusten dugun baserriaren paisaia hori, ez dela Erdi Arotik edo Auskalo Noiztik aldatu gabe mantendu den paisaia bat. Bada, etengabe evoluzionatzen joan den paisaia bat, etengabe gizarteen eta inguru giroaren harremanetik garatzen eta nekazaritzaren, abeltzaintzaren, basogintzaren bidez moldatzen, modelatzen junden paisaia bat, eta gainera oso eskala desberdinetan, bai lursailaren eskalatik hasit eta bai eskualde osoko eskalara, arrasto materialak utzi dituena ikusi dugun bezala. Ikusi dugu beharrezkoa dela, alde batetik esaten nuna, eskala aniztasun hori, eskala txikitik hasi eta zabalera goino kontutan hartzea, eta gainera epe luzeko azterketa horiek egitea, ikusteko benetan jarduera horiek urtero errepikatzen direla ematen duenak, baina aldatzen doazenak, nola aldatu diren ikusteko 2, 3, 4 edo 10 menderen buruan. Eta horri lotuta dago ere bai, guk gaur egun paisaia nola ikusten dugun. Gaur egun paisaia oso dispertsoa dela iruditzen zaigu, baina agian Erdi Aroan bertan bizi ziren gizartek ez zuten pertzepzio berdin hori, eta kontutan hartu behar dira jarduera hauek ulertzeko nola aldatu den ere espazioaren eta gizarteen arteko harreman hori. Harreman, esango genuke, simbolikoa edo soziala edo ez dakit nola definitu. Eta honi lotuta sortzen dira galdera asko ere bai. Ze Aizarnan bertan, badakigu erromatar garaian ja bizigunak zeudela indusketak egin dira, leheno Alvarok aipatu du, baina denborarik ez genuen aipatzeko, eta badakigu erromatarren garaian Aizarnan bizigunak zeudela, baina guk lurren analisietan ez dugu garai horretako trazarik aurkitu. Lurren analisietan ematen du, jatorrizko basoak zeudela hor. Segurazki etzen horrela, segurazki garai horretan ja jendea bizi balin bazen bertan, jende horrek jarduera batzuk egingo zituen eta jende horrek inpaktu bat eukiko zuen ekosisteman, baina metodo honen bidez oraindik ez gera gai izan identifikatzeko inpaktu hori. Beste aldetik, 5. 6. mendeetan ikusi dugu izugarrizko eraldaketa ematen dela Aizarnan terraza horien eraikuntzari lotuta eta deforestazioari lotuta, baina ez dakigu oso ongi zeinek egin zuen, zergatik, ze motatako harreman ekonomikoak zeuden gizarte horren barruan, horrelako lan konplejoak aurrera eraman alizateko, ze motatako elkartrukeak zituzten inguruko herriekin, inguruko eskualdeekin, oso arrasto arkeologiko gutxi dago, garai horretakoak, beraz, oraindik galdera asko daude, 5. 6. mende horien bueltan erantzuteko. Baserri modernoen sorrera ikusi dugu ere, 14. 15. mendean, hor, bai arkitektonikoki eta bai artxiboetan ere badauzkagu arrasto gehiago, jakiteko nolakoa zen gizartea, ze motatako ekonomia zegoen, ze motatako espazioaren antolakuntza, baina oraindik ere galdera asko daude. Zergatik 14. mendean hasten dira batean gaur egungo baserriak azaltzen, zer zegoen lehenago, nola eraldatu zen lehenago zegoen hori, 15. mendean hain argi azaltzen zaigun paisaia hori sortzeko. Ze jarduera ekonomiko aldatu ziren tarte horretan. Eta, azkenik, aipatu dugu ere, gaur egungo paisaia hori eraldatzen ari dena oraindik nekazaritzaren abandonoari lotuta eta batez ere esnegintzarako belardien edapen horrekin eta simaurraren erabilera masibo horrekin eta oraindik ere eraldatzen ari da paisaia, oraindik ere horrek inpaktu bat dauka bertako gizartetan, oraindik ere horrek eragin batzuk ditu bai inguru giroan, bai ekonomian, bai gizarte harremanetan, bai espazioaren bilakaeran, eta beraz,
epe luzeko analisi honek aukera ematen digu ere bai, pixketa hausnartzeko, etorkizunera begira, gaur egun ezagutzen dugun eredu horrek nora garamatzan edo ze ondorio izan lezaken. Eta, pixketa hau zan nik komentatzeko neukana, bai nahiko nuke galderaren bat balin baduzue botatzea, komentarioak, kritikak, sakontzeko gairen bat eztabaidatzen balin baduzue, zuei guztan dizuetitza, eta besterik gabe. Mila esker, arretagatik.